Bueno, eta futbola, futbola neurribilitzan, bueno, Atletik en zenbat urte inuan goi maian hor. Presio asko egor goi maian ibiltzia. Ba, ila, ba, itzela, itzela. Ez duzu imaginatzen, benetan. Azkenean, no? Futbola gaur egun egiten duguna joko bezala, eskerrak. Ze behintzat hori esentzia hori mantentzen da, baina bihurtu da negozio batean hain tamaina hundikoa, presioa itzela dela. Diru asko mugitzen da, eta ez da, erresa, ni 6 hilabete egin ditun loin barik. 6 hilabete loin barik? 5 urte, profesionaletan Atletiken, gero 2 Mirandesen, 7 osotara, eta lehenengo 6 hilabeteak ezin lorikin. Bueno, kostatu zitzaidan, pertsonatik, pertsonaira, hor jauzi hori ematen dena, batez ere ezaguna zarenien. Eta are gehiago Atletiken jolaztia, ezta, zer zaren bizkaitarrentzat, euskaldunentzat, eta mundu osoan ba, klub berezia, batez ere bizkaitarrentzat joaten zirena ba, Lezamara egunero ikustera, ez? Ba, claro. Imaginatu, ez dakit zenbat urte man ditu, 15 urte afizionatutan, entrenamendutik etxera, eta asko jota ba, ba, kotxakin joaten zinenakin, ero norbait noizipenien etortzen zala, ez? Publikoa batez ere partidutan, Lezaman egunero, orduen, eta gainera hartu, ba, euren familiako bat bezala, ez? Claro, eta bizkat, kostatzen zitzaidan gero gauean piba loitea, gehi, ba, pertsonalki zer zan, ba, imaginatu, ba, adu batekin, txebe batekin, Julen ez egoen, baina zan idoloetako bat, Tiko, ez dakit, Aitor Ozio Gabilondo, beraien onduan, ba, batean egotea, ez, hori kostatu zitzaidan asko asimilatzea. Gero, ja eraman da kirol arlora, ba, dinosun presiño emaitzarena, Atletiken presioa esango nuke pixkat batez ere daukan jarraipena gaitik, ez komunikabideak. Ez Bizkaian Atletidek erligio bat bezala, oza, jendiak odolian eramatik, no? Eta horrek bai. Gauza hona dazka, baina beste alde batetik ba, gauza ez hain honak, ez da, kirolarien zako. Bueno, bakizu hori emaitza da honean tarteko baniara, eta hain maiztasuna hundian, ez, 7 egunean behin edo 3 egunean behin inkluso, claro. Impactua hundia da, ba, niri gertatu izan zait, partidu txar bat, baten baino gehiagotan, partidu hori indibukatu gabe, eta deszentrau, zenbadakizu urrengo gunean, ba, zelako ostia jasoko duzu zan, ez? Claro, claro. Orduan zaia izeten da. Badakako guain, humorez kontateko horietako kalen bat, osatu, un kainete bat intzizuena, gol sartu zigutek, o marran onduan hola egin da, kale egin da. Bai, holakoa piloa dauz. Holan pertsonalki egia esan, lehenengo maian, eta uste dut, egin baten horregaitik aguantatu nuela 5 urte, izan be, bani afizionatu dinen torren, eta bueno, denean bezala, esaten dena, el margen de error ez da bardina, ez? Batzu ya asentauta daudenean, edo zu kondion asentau nahi duzula, edo demostratu behar duzunean, ba horretarako balio duzula, ez? Esaten da askotan, heltzea ez dela saiena, baizik eta mantentzea, ez? Claro. Eta mantentze horretan bakale gutxi behar, dira. Nik egia esan ez teko tolako kale handia goratzen du, baina hori zen penalti bat nula, gero partioa galdu genuela. Horietako, no? Igual penalti bat indizu hankaz hartu ez du, ez zen un sartu den lekuan, da... Hoixe, adibes, Valentziaren kontra goratzen dut, bultzala, bat eta utzi irabazten, bigarren txartela atera, Mataren kontra, Mata jokalari famaturi, kristonen ekipoa, Valentzia, Bia, Mata, Morientes, Albelda, bueno, zeukaten kriston taldea, eta buelta eman zeuten partiduari, etxean. Minuto 70 bat eta utzi irabazten, ba, bigarren hori atera. Eta gani ahik esateko horria, pixudan ahia bizkarrian eamatek, eta... Olakoak izeten dire, sondinon ja, ba, presiona añadida esaten dana, ez? Gainera, azteko urrengo partidua ezin dozu jolastu. Orduan, ba, zaude pixkat salduta, ez? Eta egia esan futbola duka gauza txar bat, parte hartzearen ikuspegitik, ba, oso elitista direlako, ez da gertatzen hori bestelako kiroletan. Azkenean diru asko dago, no? Baina araua beraiek, azkenean 11 jolasten dute, baina 25 gaude. Gero 18, 7 bankiluan, baina gainera 3 bakarrik atera daitezke, bueno, orain movida honekin, ba, pizka demokratizatu edo behintzat parte hartzaileagoa bihurtu da, baina beste arrazoi batzuen gaitik, ez? Orduan, karo, presiñoa ondino latzagoa da, esan nahi dut, ba, hori, ba, zu imaginatu nahi zetaz lesionatu, kanporatzen zaituela. Beste badago hor, horrek ondo iten badu, ba, euskano, noiz daukasun berriro aukera, ez? Orduan, bueno, ba, egia da ematen duela futbolariak ezin garela esertaz kexatu, baina, bueno, gero, ba, holakoa kontatzea humanizatu iten dule ofizioa, ez?